Geroz eta gutxiago gara edo dira etxe bizitza sarbidea bermatuta duten pertsonak eta geroz eta altuagoak dira bai salmenta zen alokairuaren prezioak. Funts putreen etengabeko edapen eta indartze bat bizi dugu eta pisu turistikoek auzokideak euren etxetatik kanporatzen ari dira. Adibide argia da Baztan eta Aroztegiko auziaren kontrako zergatia, ez? Aroztegia bezalako proiektuek kanporatzen gaituzte Baztandik, horrek ekartzen duen etxeen garestitzea, alokairuen garestitzea eta barrengatik. Beraz, zinbertzekoa zaigu etxe bizitzan problematikari errotik heldu eta hau merkaturako baliabide gisa tratatu beharrean eskubide bezala tratatzea. Eta, gehiago luzatu gabe, hasiko gara hizlarien aurkezpenekin, beraz, txalo bat beraien dako. Guztioi, ni Malen naiz, jardun koordinadoratik nator. Jardun koordinadora, oindala urte batzuk jaio zen, apur bat ikusten zelako biatu behar zela Euskal Herri langilearentzat alternatiba politiko bat, ez? Horren baitan, jardun koordinadoraren baitan, kokatzen dira jarki antolakundea, aske, eta, sortzen ari da astindu dinamika horren baitan, ez? Beraz, ni hori, koordinadoraren izenean nator, etxe bizitzaren, krisiaren inguruko mai inguru honetara. Eskerrik asko. Egunon, ni Asier naiz, eta Euskal Herriko etxe bizitza sindikatu sozialistaren izenean edo heldu naiz. Laburki, Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialista, da mugimendu sozialistaren baitan etxebizitzaren esparruan Euskal Herri mailan, Hego Euskal Herri mailan bereziki antolatzen den eragile bat. Eta hori, etxegabetze eta zaratago, etxebizitzaren auzia modu integral batean lantzen duen eragile politiko bat, bertzerik gabe. Egunon, ni Ana Sarobe Mitxelena naiz, Honekaren izenean nator. Honeka sortu zen orain dela 2018an, Euskal Erkidegoan aurkeztu genuen erko gobernuan eta hori, eta gero urrengo urtean, 19an, otsailaren 19an, hori, hintzen hemen, Nafarroa. Eta gure helburua nagusia da, pentsiodunen eskubideak, emakume pentsiodunen eskubideak alde borrokatzea, emakume eta gaina horren indarkeria eta hori guztia horren kontra gaude eta borrokatu nahi dugu, eta baita ere, asko gehiago, baina emakumeek egiten ari garen edo munduan zehar egiten ari garen zean etxean edo familian egiten dugun laguntza hori rebindikatu nahi dugu. Esan nahi dut, hori kontatzen da ez bagenu lan egin bezala, eta horre bai suposatzen dula gaur egun PIB edo barreneko ordina, horrein suposatzen du nik irakurri izan dut 130 eta batzutan 140 ere izan nahi du. Gizarterako egiten dugu lan bat, egin dugu lan bat jarraitzen dugu egiten, normalean emakumeren gain ematen du horrekin jaiotzen garela, eta horrek suposatzen du oso soldata kaiskarrak, denbora gutxin lan egitea familia zaintzeko eta hori guztia, eta gero, horre suposatzen duena gero, nola ez baduzu kotizatzen, pensiori gabe, horren ez dago eskubiderik. Behin galdetu ziaten, ze pentsatzen duzu, emakume bat gelditzen bada etxeko gauzak egiten, kobratu barko lukela soldata, esan jo, ez dakit soldata kobratu barko luke, bineon bai, pensioi duin bat izatea. Administraziorako, gizarterako egiten ari da lana, eta horrek merezi du zerbait, bizitza duina izateko. Egunon. Julen Mitxeltorena naiz,
eta pensiodunen mugimendutikan heldu naiz. Jakingo duzuten bezala pensionistak astelnero ateratzen gara zenbait plazetan, Iruña, Baztan Bidasoa, Lizarra Altsasu, eta Euskal Herriko gaineko plazetan. Eta pentsioen inguruko aldarrikapenak nagusiki baldin baditugu, erdigunean jatzen ditugu baita ere persona guztien bizi duina, zaintza duina, eta azken finean langileen baldintza duinak, eta horretarako ezinbertzekoa da etxe bizitzaren eskubidea erdigunean jartzea eta gauzatzea ere. Eta horrengatikan hori ere gure aldarrikapenen artean sartzen dugu, eta plazer haunitz parte hartzen dugu bai inguru honetan. Bale, orain gehiago sartzeko inendatu eragile bakoitzai galdera zehatzago bat, gehiago sakontzeko, eta gero hirugarren galdera edo azken galdera bezala galdera orokor bat denendako. Eta orain hasiko gara honekarekin. Euskal Emakume Pentsionisten plataforma da honeka. Eta argi uzten duzue adinekoa izatearen eta emakume izatearen zapalkuntzaren ardatzak. Nolabait intersekzionatu eta zapalkuntza forma espezifiko bat hartzen duela, ez? Etxe bizitza ere bada arrisku faktore bat, pentsiorik edo pentsio duinik gabe senarrak bere horretan duen boterea handitzen delakoan. Eta galdetu nahiko nizuke nola irakurtzen duzuen zuek arazo hau. Mira, pensioa aparte lehen aipatu duena askotan oso pensio txikia ditugu, asko, eta ni gure honeka bezala ere parte hartzen dugu astelehenero, zea guzitan, movida guzitan, eta inkluso parlamento eta dena ibili gara, esan nahi dut gure aldarrikapenak hor luzatzen. Eta honekin bat, pensioak esan ditutena oso txikia dire asko, eta gertatzen da adibidez, Nafarroan posible da lehen egon gara urtetan, eta ja oso leta gelitu da 1.000 eurokoa, eta hori pasatu da, ze, ja behitu bizitzan zenbat handitu den, zenbat garestitu den, eta orduan, hori eskatzen du gutxiengoa guztiok izatea. Ja orduan, zer, hemen Nafarroko gobernuak osatzen du, baina horreta aitorpena itiarakoan, emakumeek hori bino gutxiago, bali madute 1.000 eurogei, baina, pizkat gutxiago, aurten ingo dute pizkat 1.050, uste dela, aurten osatuko dute, baina, zer gertatzen da? Horregatik beti gelitzen gara gizonen menpe. Bikote batek, gizona bali madu pensio ona, eta emakumea dauki txikia, emakumeri ez diote osatzen. Esan nahi du, zaten du, unidad familiar deitzen dena iten dute. Ez dago eskubiderik. Pensioa izan behar du bakarran, personana. Eta ez, beti horrekin gaude, bueltaka. Eta ni adibidez, beriztuta bali manago ez dakize, nola bizitu behar dut ez dakize 500 edo 600 euroko zinezkoa da. Esan nahi dut. Eta orain ari gara, 1.080 pasatu gara gutxiengo soldata, gutxiengo pensioa. Eta guk pensionista gara, baina baita ere reivindikatzen dugu langileek ere eskubide osoak izatea, ze gaur egun ere soldatak oso txikia dire. Eta orduan, hori da, orduan, behitu zenbat lan egin behar dugun orain eta jarraitu beharko dugu platzetan. Eta ez pensatu gure pensioa bakarrik aldeari garela, ez. Zuen gazten pensioa ere behitzen dugu, zan edo soldatak oingo miserikoa dire. Gogoratzen dut, eurora aldatu ginean, 1.000 euristak deitzen ziren, ze gutxi. Eta gaur egun hori gutxigoko soldata dituzu asko, ez dago eskubiderik horretako. Eta gero dago, aberastasuna imar da banatu. Guztiok izan behar dugu, bizitza duinak, guztiok langileak eta pentsiodunak. Guztiok, ze gutxi. Baina, dirua bali madugu, gastatuko dugu, eta horrek generatuko du lan gehiago, ere. Baina, bueno. Bale, bigarren galdera Baztan Bidasoako pentsionisten dako. Eta Baztan Bidasoako pentsionistek nola irakurtzen duzue orokorrean etxe bizitzaren problematikaren eragina pentsionistengan.
eta zehatzagoan nahi bauzu Baztan Bidasoan. Bueno, agian ja pensionistok ematen dugu adina sartua garela eta baduela nolabaiteko etxe egonkorra, ez? Baina guk, Ana Garandon bezala, gure perspektiba ez da bakarrikan jubiletuen dako, baizikan oroar gizartean dako. Orduan, nahiko orokorrean hitz egingo dut, pensionisten ikuspegitik balima da ere. Etxe bizitzaren afera, gaur egun sistema da arazoa. Sistemak markatzen du merkatu librea. Eta merkatu librea denean, zeinek agintzen du? Diruak agintzen du. Almenak agintzen du, negozioak agintzen du, diru goseak markatzen dute etxe bizitzen aukera nondik norakoa ere. Eta hori da dugun nolabait jandipan edo eragozpen handiena. Orduan, guk eskatzen baldin badugu persona guztien bizi duina, baita ere horretan behar da erregulatu normatiba baten bidez, jende guztiak aukera izateko etxe duin baten, bizitza duin baten hori, aukera. Eta gaur egunean normak, administrazioak eta legeak ez dute inondik ere hori bermatzen. Batek astion errandidan bezala, konstituzioan etxe bizitzaren aukera nonbait dago 57. puntuan, eta lehenbizikoak ez badire betetzen pentsa 57. nun beteko den. Orduan, hori du, eta hori hemengo administrazioak egin dezakete, eta egin behar dute. Eta hemengo administrazioak guk hautatzen ditugu. Eta guk behar dugu lan egin, hemengo administrazioak hautatzeko momentuan zintzoga izan daitezen, eta gero bete daitezen persona guztien beharrak. Orduan, normatibak, ari direoan zerbait hor bueltaka, inondik inora ez diot hartzen hortzakin asunto hori zergatikan interes handi badaude, lobin aldetikan, eta hori gainditu beharra da. Gero, Baztan Bidasoa mailan, nahi nuke baita aipatu normatibak zeze traketxe dauden. Etxe gehienak, zaharrak, etxe handiak dire, nekazan etxeak dire. Azpian, azindak egoten ziren, lehenbiziko solairuan jenden bizitza, eta sabaian, belarra edo bertze azindandako behar ziren materiala altxatzeko balio zuten. Orain, eskatzen baldin baduzu proiektu bat, etxe handi hori bihurtzeko, bat, bi, hiru, lau, bizitza, posible ematen baitu metroak, etortzen zaizu Printzipe de Viana, eta ez haustendu lehengo itxura, lehengo erabilpena haustendu, baina nun gaude? Nun gaude? Jarri behar ditu baina Elizondon herriko etxe batian hor behiak edo zerriak edo ardeiak. Orduan, alde horretatikan, gaitxesgarria da, erakunde bat, Printzipe de Viana bezala, lagungarri izan beharko lukena, errestatzeko, etxeak ez erortzeko, baizik bizi berritzeko eta jendiari eta batez ere gazteri aukera emateko, pegak dire, etxe batzuk, zaharra direlako, babes ofizialeko etxeak. Zerendikan babesten dute? Blokeatu daude. Orduan, ez da hori aldatu beharra da, administrazioak hartu behar du horretan kontzientzia hori, nahi balimadu jende guzien bizi duine bermatzea, gaztek ere behar dut aukera hori, eta ez dakit zemat, baina Baztan bertan badie hainbertze etxe utzi daudenak, badire batzuk, jabetzak nahi dituena proiektuko egin minon geldiri daudena eta erortzen ari direnak, eta hori nahi dugu hemendikan salatu eta bengoan administrazio guziek normak eta ohiturak aldatu behartuztela jendearen onerako eta jendearen elkarri bizitzarako. Eta lobby hori ere baztertu eta jendeak erdigunean patu eta batez ere gazteria zergatikan etxe bizitzari buruz dagoenean gehienak behar dutenak ez gara pensionistak bezikan gaztea. Eta gu oiken alde gare 100%.
orain, Malen, zuretako galdera, da, ea nola irakurtzen duzuen jardunetik eragiten diola etxe bizitza auziak Euskal Gazteriari. Bueno, kideak aipatu duenez, guk ikusten dugu etxe bizitzaren auzia ez dela auzi isolatu bat, ez? Kapitalismoan orokorrean giza beharrak asetzeko garaian dagoen arazo estruktural gisa kokatzen dugu, ez? Hotz, ez diela unibertsalki asetzen, ez? Eta, bueno, etxe bizitzaren ekoizpena, determinatua dago etekinen maksimizazioaren beharraren gaitik, ez? Orduan, zer gertatzen da gizarte kapitalistaren baitan, burgesiak gure lan indarraren truke, ez? Gain balioa erausten badigu ere, aldi berean ere etxe bizitzaren aferarekin estapatzen gaituela, ez? Guk gure soldataren zati handi bat, alokairu errentak ordainduz, transferitzen diogulako burgesiari, ez? Gazteen kasuan, egoera langile klasearentzat orokorrean txarra bada ere, are okerragoa da, ez? Hego Euskal Herriaren kasuan esaterako, gaztek soldataren ia 75% eskaintzen diote alokairuari, ez? Eta, apurrat datuei begiratuta, Euskal Herrian, salerosketarako eta alokairurako etxe bizitzak, alde batetik prezio altuegiak dituztez, eta horrek trasladatzen da, gazteok ezin dugula emantzipaziorako ezin garela emantzipatu, eta ere ezin ditugula, ez dugula sarbide hori, ez? Uste nahiko ikusgarria dela gentrifikazioak eta turistifikazioak duen eragina horretan, ez? Euskal Herrian etxe garestiena Miarritzen dago, Angelu da bigarrena eta Donostia hirugarrena, hor oso argi ikusten da alde batetik nola turistifikazioak berak behartzen duen etxe bizitzaren prezioa igotzera, ez? Eta Donostia da kasu oso konkretua, zinetan gentrifikazioak bebai, langile klasearen sektore bat behartzen duen desplazatzera, ez? Bestelako herrietara edo bestelako auzoetara. Hori errealitatean nola islatzen da? Dago hiriaren erdigune bat, zeinetan ez dakitzen bat coffee shop, taberna eta bar, eta zerbitzu errenta altuaren beharretara moldatzen direnez, eta orduan langilok ezin dugu hori ordaindu, ez? Eta daude auzo periferiko batzuk, normalean direnak auzo langileak, zeinetan dauden etxe bizitza kaskarrak, zerbitzu urriak, eta egoera oso desorekatua dagoen, ez? Aldi berean ere, ikusten da nola dagoen tendentzia bat Euskal Herri osoan, lurraldeen arteko desoreka bat bermatzeko, ez? Kostalderuntz mugiarazten dituzte, alokairu altuak, eta baita ere aukera anitzagoak izaten dira kostaldean, eta geratzen da barnealdea utzik, ez? Eta hori Ipar Euskal Herriaren kasuan oso era argian ikusten da, zelan Maule bezalako hirietatik gazteak joan behar diren, alde batetik ez dagoelako etorkizun, lanerako etorkizunik, eta ez dagoelako ere etxe bizitzarako sarbiderik, ez? Eta, gure ustez, arazo hau, edo arazonen
langileak euren etxetatik botatzen diren bitartean, ez? 2013 eta 2025 urte bitartean, 12.526 etxegabetze gauzatu ziren, ez? Baina bitartean, Euskal Herrian etxebizitza kopuru osoaren 15% utzik dago, ez? Eta bueno, horrek esan nahi du, badaudela etxebizitzak, ez? Baina arazo habitatiboa ez dela etxebizitzen kopurura murrizten, ez? Da, sarbidea, kapitalaren joerarengatik langile klasearentzat ezinezkoa dela. Eta guk ere aipatu nahi genuen etxebizitzaren krisi hau badela erakusle garbi bat, ez dagoela egia amankomunik burgesiaren eta langile klasearen artean, ez? Burgesiak bilatzen duena da etxebizitza merkantzia bezala merkaturatzea, ez? Eta bitartean beharrezko edo bete behar bat asetu nahi dugu, ez? Eta bitartean ere legediak beti babesten du jabea, ez? Etxebizitza lege famatu hau izan ditu hainbat aldaketa, baina hala ere finean bilatzen duena da jabea babestea eta etxebizitzarekin egin alden negozioa magnifikatzea. Besterik ez. Vale, eta azken galdera Euskal Herriko etxebizitza sindikatu sozialistaren dako. Haunitzetan eta gehienetan solasten gara ikuspuntu super irizentrista batetik, ez? Eta haunitzetan gelditzen zaizkigu herri txikiak edo Baztan Bidasoa bezalako eskualdeak mamigabe edo, ez? Eta zuendako galdera zen, Baztan Bidasoako etxebizitzaren problematikaren erroan dago landa eremutik alde egin beharra eta alokairu falta, bertzeak bertze, eta ber nola irakurtzen duzuen hau. Banoen bertze galdera bat, pasatu zidaten bertze galdera bat, baina dena den lotuko dut pixko zure galderakin, eta gero sartuko naiz. Zen ikuste interesantea dela solastia etxebizitzaren negozioa zaigarenean problematizatzea pixkot optika kontua. Orduan, azteko, Baztanen evidentia da, landagunean pasatzen ari dena, ez, eta datuak hor daude. Badauden etxebizitza huts eta bigarren etxebizitzak 1.800-tik goiti, egon dena alokairu eta salmenta prezioan igoera desorbitatua eta bar. Baina, bai aipatu nahi nuen, eta zentzu hortan desbiatuko naiz galderatik, azkenean etxebizitzaren arazoa zaigarenean, eta etxebizitzaren negozioa zaigarenean, kusten dugula importantea, azteko erraten badugu etxebizitzaren negozio bat badagoela eta bar, azteko arduradunak seinalatu beharra direla. Eta zentzu hortan, arduradunak edo arazo honen eta negozio honen arduradunak direla batetik negozio honekin aberazten direnak, eta bertzetik negozio hori indartzen duten politikariak. Importantia da hau seinalatzea. Eta bertzetik, etxebizitzan negozioa zaigarenean, auzi honta zaitzeko ezinbertzekoa da baita ere, hasteko gure buruari egitea bi galdera. Batetik, bat, zer da etxebizitzaren negozioa, eta bi, zer erran nahi du negozio honekin akitzeak. Galdera hokek ez dire tontuak, erran nahi dut, importanteak dire, badakizue esaera hau, ez? Zer jan, alako baztan, kasu hontan berdin. Galdera hauei nola erantzun, borroka moldea eta estrategia etxebizitzan hauzian desberdina izango da. Orduan, zer da etxebizitzan negozioa? Importantea da erratea, etxebizitzan negozioa zer ez den, edo bederen erratea, zer ez den soilik etxebizitzaren negozioa. Erran nahi dut, etxebizitzaren negozioa ez dire soilik funts putre atzerritar erraldoiak. Etxebizitzaren negozioa ez dire soilik banku gaiztuak. Etxebizitzaren negozioa ez dire soilik inversore atzerritarrak. Eta etxebizitzaren negozio inkluso ez dire soilik
alokairu prezio desorbitatuak. Hauek noski dire etxe bizitzaren negozioaren parte bat, zati bat, honen ondorioetako bat, baino etxe bizitzaren negozioa eta problematika da askoz zabalagoa. Negozio horren parte dire ere eraikuntza enpresak, promotorak, higiezin agentziak inmobiliariak, alarma enpresak, matoi fascistak, desokupazio enpresak, instituzio eta enpresa publikoak, baitere desjabetzen dutenak, alokabiden adibidea batzen alda, jabe handi, ertain eta txikiak, eta bar, etxe bizitzaren negozioak badu dimentsio askoz zabalago bat, gaizto eta maltzur batzuetatik haratago joaten dena. Alokairu eta erosketa prezio jasanezin hauek negozioa dire? Bai, negozioa dire. Baino baitere negozioa dire etxegabetze legal eta ilegalak, suministro mozketak, miseriazko etxe bizitza, haunitzetan etxe bizitza enpresa publikoek kudeatzen dituzten etxe bizitzak, erran nahi dut, filtroa razista eta klasistak sarbiderak orduan. Ta negozio hori ez da heldu zenbaitzuk erotu direlako edo zenbaitzuen diru gozea delako, erran nahi dut, ez da soilik hortik heldu. Negozio hori hor dago, etxe bizitza, ekoizten delako, sistema kapitalistaren baitan bertze edozein baliabide bezala, merkantzia bezala. Orduan, ze bada importantea seinalatzea etxe bizitzaren arazoa estrukturala dela. Ze bada importantea erratia ez direla soilik putrefuntsak eta bar, baizik eta agente desberdinek interbenitzen dutela arazo honetan. Pues hain zuzen ere, etxe bizitzaren arazo zaigarenean askotan, alderdi politiko erreformistetatik eta bar, edatzen delako relato edo kontakizun interesatu bat arazoa kokatzen duena elite ekonomiko batzuen maltzurkeriaren baitan, ez? Eta aberaskeriaren baitan eta bar, berriz, putrefuntsa atzerritarrak, inbertsore atzerritarrak, banku handiak, ez dakitzen bat etxe dituzten rentistak, baino arazoa hortik asko zaratago doaie. Eta relato horrek ez du balio. Guk enfokatzen badugu etxe bizitzaren arazoa dela gutxi batzuen aberaskeri eta maltzurkeriaren eta espekulazio ero baten arazoa, aigara erraten arazoa dela gehiegikeria. Aigara erraten arazoa dela desbiazio bat eta hortaz akitu beharko zela kapitalismo txarrarekin, ez? Karo, optika horretatik eta diskurtso horiekin lan egiten duten eragile eta alderdi politikoek normalki akitzen dute seinalatzen soilik arazoaren zati bat. Eta beraien praktika politikoa mugatzen dute klase ertainen perspektiba batera eta klase ertainei eragiten dieten problematiketara. Adibidez, independizatzeko zailtasunak, zailtasunetaz aritzea edo aldarrikatzea alokairuen prezio duin bat. Soldaten 30%, igual zait. Baino, perspektiba horrek kanpoan uzten du langile klasearen sektore pobretuenek egunero bizi duten miseria eta bazterkeria soziala. Ze batez ere beti existitu izan da kapitalismoan, langile klasearen zati bat etxe bizitza merkatutik kanpo gelditu dena. Orduan, hau importantea da. Hain zuzen ere, segun eta ze optikatik definitzen dugun negozioa, gure praktika politiko aldatzen da. Alderdi politiko erreformistak seinalatzen badute, arazoa direla elite ekonomiko horiek, pues, beraien praktika politikoekin aldituzten neurri batzuk hartu gehiegikeria hori kontrolatzeko, muga batzuk batzeko, tope batzuk jartzeko. Baina hemen arazoa da, etxe bizitza politikek erakutsi dutela azken 7-8 urtetan negozioa ez dutela ukitzen. Etekina ez dutela ukitzen, eta de hecho negozioa indartzen akitzen dutela. Alderdi politiko reformistek beren neurri mugatzaile horiekin ez dute problematizatzen klase ertainak ze paper betetzen duen etxe bizitzaren problematika. Erran nahi dut. Oroitu dezagun, gaur egun, Hego Euskal Herrian alokairu merkatuaren 80% goiti, kasi 80% jabe txikien eskuetan dagoela. Hauek normalki dire politika konziliazionistak. Zerra nahi dut honekin, saiatzen dire arazoa konpontzen, baino arazoren funtsean dagoen negozioa erasotu gabe, ukitu gabe. Adibideak, eta alderdi politiko reformistak erran nahi dut denek, erran nahi dut PSOEk estatu mailan deustarako balio ez duen etxe bizitza lege batekin,
Erran nahi dut, EAJak gazteentzako dirulaguntzekin autonomia erkidego mailan gero akitzen dutela dirulaguntza horiek jabeen poltsikoetan, edo EH Bilduren udal batean, eremu tensionatuekin, edo etxebizitza gutxen kanona ezartzen denean, baino atzeko atetik jabei ematen zaizkinean pizgarri fiskal goxo batzuk, eta bar, ez? Osea, nahi denean denekin ongi gelditu, akitzen da arazoa ez konpontzen. Orduan, nik uste importante dela hori. Ez seinalatzea soilik gehiagikeriak, baizik eta arazoaren erroa bera. Eta horrekin ja, akituko dut, orduan, ze erran nahi du etxe bizitzaren negozioarekin akitzeak. Eta hor, pues, pixkot, Julenek erraten zuen, solasten zuen erregulazioari buruz, eta barrez. Nik uste aurrekoakin lotuta, etxe bizitzaren negozioakin akitzea ez dela negozio hau erregulatzea. Etxe bizitzaren negozioarekin akitzea dela, etxe bizitzaren negozioarekin akitzea. Zerra nahi dut? Esklabutzarekin akitzea ez da esklabutza erregulatzea. Ez da erratea zenbat esklabu izaten aldituen bakoitzak, esklabista bakoitzak, ez da erratea latigazo kopurua murriztu behar dela, eta ez da erratea soilik estatuak edo enpresa publikoak izaten aldituztela esklabuak. Etxe bizitzaren negozioarekin akitzeak erran nahi du, ezarri behar dela etxe bizitza sistema bat, non sarbidea izango den unibertsala, doakoa eta kalitatezkoa. Eta hori ezin da lortu merkantzia bat erregulatuz. Merkantzia bat izango delako finean. Hori. Vale, eta igual pixket gehiago hortan sakontze aldera, zein da Euskal Herriko etxe bizitza sindikatu sozialistak duen proposamena arazo hau errotik aldatzeko? Negozioarena edo turistifikazio, bueno, lotuko dut, a ber. Bueno, batetik eta abrotxa gorda, osea, galdera hau, hola, prestatu nuen, igual, negozioa, gentrifikazio eta turistifikazioan problematikari erantzuteko. Baina, bueno, abrotxa gorda edo nolabait errateko planteatzen dena da, behar dela salatu alderdi politikariek gaur egun etxe bizitzaren problematikan egiten duten marketing elektorala eta duten papera negozio hori indartzen eta negozio hori ezukitzen, eta behar da nolabait bultzatu instituzioetatik kanpoko logika berri bat, azken finean erreforma edo hobekuntza horiek joaten dena lortzen, ez ogi apur bezala, baizik eta borrokaren ondorio eta emaitza bezala. Hori pixkot orokorrean errantaz, igual ez nahi sartuko, guk defenditzen duguna da etxe bizitzaren planifikazio sozialista eta planifikazio ekonomiko sozialistaren eredu bat, non gizartearen baliabideak etxe bizitza barne planifikatuko ziren gizartearen beharren arabetara eta ez negozioaren eta etekinaren logikaren baitan. Baina, igual turismoaren eta aroztegiako proiektuaren izaeran sartzeko, nik ja jakina dena, ez? Aroztegiak gorpuzten du negozio turistikoaren eta turismo kapitalistaren aurpegi gordinena, ez? Eta, 228 bigarren etxe bizitza, luxuzko hotel bat, golf zelai bat, aroztegiak gorpuzten du argi eta garbi aurpegi gordinena eta negozioaren aurpegi latzena, ez? Izeberga erakusten du osorik, ez soilik punta bat.
zentzu hortan, turismoaren problematikarekin, ez dakit hain izen sobera luzatzen, baina, bai, bale. Zentzu hortan, claro, turismoaren problematika zein da? Turismoaren problematikak, turistifikazioak edo turismo kapitalista deitzen dugunak baditu, hiru oinarri, ez? Batetik, erantzuten dio kapitalaren pilaketaren logika horreri, ez? Bertzetik, aisialdiaren sarbiderako bereizketa klasistan oinarritzen den eredu bat da, ez? Batetik dugu luxuzko turismoa, Arozegiak aski ongi irudikatzen duena, eta bertzetik dugu klase ertainei bideratutako masa turismo bat, eta azkenik badugu langileriaren sektore pobrentzatko dela aisialdirako sarbide eza edo kasi nuloa, ez? Eta bertzetik hirugarren oinarria da, noski, kapitalaren pilaketaren logika horreri erantzuten dionez, turismo kapitalistak lurra hartzen duen lekuetan, lurreratzen den lekuetan, baditu eragin negatiboak berezkoak. Bai ingurunean eta bai bertan bizi den langileriarengan ere. Lehen zuk aipatzen zinuen nola kanporatzen duen bertan bizi den biztanleriaren eta langileria beren etxetatik. Baina bai turismoaz ari garenean, importantea dela, eztabaida simplistak ekiditea eta askotan turismoaz eztabaidatzen da eta egiten da zerrenda bat, pro eta kontra, onura eta kalteak, ez? Eta maiz erran hori da, sektore turistikoak onura ekonomikoak ekartzen dituela, edo herrietako azpiegitura hobetzea ekartzen duela, edo modernizatzea dena delakoa. Holako diskursoen aintzinean, erran barra dugu, batetik, onura ekonomiko hori turismoak ekarriko lukeena, kasi esklusiboki sektore turistikoko enpresarientzat eta direla onuragarriak, eta bertze aldetik, sektore horietan lan egiten duen langilerentzako lan baldintza prekarioak hartzen dituela berekin, ez, evidentea dena, eta bertzetik, turismoak ez duela herria, ez auzoa, hobetzen, ez izan urbanoak edo izan landa eremuan. Turismo kapitalistaren bertze alderdia da, langileria kanporatzen dela. Eta noizbait herri baten azpiegituraik hobetu baldin bada, izan da gentrifikazio prozesu baten ondorioz langileria kanporatzearen truke. Orduan, turismoaren negozioak lau ondorio argi ditu. Bat, langileriaren prekarizazio eta pobretzia. Bi, langileria auzo zein herri nukleotatik polik kanporatzen dela. Hiru, eta Arozegiak argi erakusten du, ingurune natural zein urbanoen degradazioa. Eta lau, badagoela espazio komunitario bat, kasu honetan, de hecho, lur komunalak, eta bueno, ematen da espazio komunitarioen desjabetze bat, eta suntxiketa bat. Inkluso ikusi dezagun, zentzu hortan, hizkuntza bera desplazatzen duela turismoak. Ikusi ze pasatzen den iparralden, euskararekin eta folklorizatzen diren identitateekin turismoaren zerbitzura. Orduan, gentrifikazioa da turismoaren bertze alde bat, non turistak berez herri bat edo hiri bat bihurtzen denean masa konsumerako plataforma, errenta altuendako espazio bihurtzen dire, eta aurreko maizterren lekua okupatzen dute errenta altuko pertsona horiek. Hori da, igual, turistifikazio eta gentrifikazioa gehien desberdintzen dituen. Erran nahi dut, gentrifikazioak implikatzen du biztanleriaren ordezkapen bat, zuzenean. Eta ze proposatzen dugu zentzu honetan? Bueno, batetik, zer ez dugun proposatzen. Gaur egun alderdi politikoetatik normalki problematizatzen dena da turismoaren masifikazioa. Eta planteatzen dena da masifikazio horri patu zizkiola muga batzuk. Berdin zaite, ze alderdik, izan PSOEk, Bilduk edo EAJak udal desberdinetan ikusi dugu. Neurri antimasifikatzaile batzuk hartzen direla, eta normalki neurri estrellak turismoaren masifikazio ekiditeko baitere badute klase segregazio puntu bat, adibidez, tasa turistikoa. Donostik aplikatuko du tasa turistiko bat,
lo egiteagatik, pernoktatzeagatik. Argi dago, tasa turistiko honek nori eragingo dien gehien bat. Luxuzko turismoa konsumitzen duten hoiei, ez die berdin importako zaie tasa turistiko hori ordaintza edo ez ordaintza. Eta, claro, neurri hokek eta perspektiba honek elikatzen duen ikuskera hori da, pues, turistifikazioaren alde txarra dela masifikazioa eta masifikatzailearen erruduna dela turista. Baino ez dire seinalatzen ez negozio hoteleroak, ez enpresari handiak, ez negozio egiten duten horiek, ez? Eta gero, bigarren neurri estrella izan ohi da etxebizitza turistiko kopuruen erregulazioa. Normalki planteatzen dela jartzea muga bat, OE plaza kopuruarekiko, edo ez ematea lizentzia turistikorik, apartamentu turistikoen gaineko vigilantzia bat, eta bar. Baina, kuriosamente, normalki ez dago erregulazio horien gaineko supervisio mekanismorik. Osea, iduridu erregulazio horiek daudela eginak ez betetzeko. Ze aldarrikatzen dugu turismoaren auzi hontan? Laburki, langileria osoak beharko lukela deskantsurako eskubide bat izan eta sarbidea izan doakoa kalitatezkoa eta denontzako ez. Baino eskubide hori ez dela inoiz gauzatuko turismo kapitalistaren formaren baita. Eta bueno, aisialdi turistikorako sarbide unibertsal bat eta jasangarria dena bermatu nahi baldin badugu, burgesiari kontrol politikoak kendu beharko zaio eta gizartearen baliabideen gaineko planifikazio sozialistaren beharra aldarrikatzen dugula. Markatu. Vale, eta, bueno, orain bertzek, ze Asierrek ja pixket erantzun ditu bigaldera hauek, Aroztegia bezalako proiektuek turistifikazioa izaten dutela ondorio gisa eta horrekin batera gentrifikazioa bezalako fenomenoak sortzen direla, ez? Eta kasu honetan landa gentrifikazioa. Eta nahiko genizueke galdetu pixka bat fenomeno honen inguruko gogoeta, hori alde batetik eta beste aldetik ze ekintza edo proposamen egiten duzuen igual konkretuagoan arazo honen aitzina. Bueno, ja, kideak nahiko ondo azaldu du ez, baina, bueno, bastanen egin nahi den proiektu hau, aipatu den moduan, errenta altuko turismoa erakartzeko egitasmoa da, ez? Eta, bueno, lurra, purat, egiezinen espekulaziorako erabili nahi da, horrek ekarriko duena da, lokairuen garestitze bat, landagunea beraren suntziketa bat, eta finean, purat, auzokideen kanporaketa bat, ez? Desplazamendu hori, ez? Aipatu dugun moduan, kapitalak edozein espazio biakatzen du balio iturri, eta kasu honetan nekazal lurrak desjabetzen dira, eta bestelako ustiaketa bat bilatzen da, bertan irabazi handiagoak izateko, ez? Kasu honetan, turismoa edo azpiegitura ezberdinak eraikitzeko, ez? Honek, alabeharrez, zonaldeko bizitza bera aldatuko du, ez? Oroar, paisaia, aipatu moduan, baina bertako kultura eta inguru naturala errenta altuarentzat zuzendutako merkantiak bilakatzen dira, ez? Hala, landa eremuko gentrifikazioa ematen da, herri tematikoa bilakatuz zonaldea, ez? Eta, Ipar Euskal Herriaren kasuan oso argi ikusten den moduan, folklorizatua eta turismo errenta altuko jendea erakartzeko antzestua den espazioa bilakatzen da, ez? Guk bastanen Aroztegian proiektuaren inguruan uste duguna da ezinbestekoa dela espazioen gaineko kontrola, ez? Exigitzea. Bai, egia da, kideak aipatu duenez, legalki partxeak egin daitezkela, ez? Baina beti ere horrek ez du konponduko egiturazko problematika hori. Beraz, hori, guk uste dugu zenbait erreforma arazoa partzeatzeko baliatu daitezkela, ez?
errentisten gaineko kontrol mekanismoak eta zigorrak areagotu, edota etxe jabe handiak desjabetu, ez? Baina, lehen aipatuan moduan, burgesiaren irabazion eta langileon etxe bizitza beharraren artereko interestalka bat dago. Orduan, hor indarra da faktore erabakigarria. Beraz, erakunde burgesetatik, onura partzial txiki batzuk jaso ditzazkegun arren, burgesiaren erregimena gainditzeko, uste dugu langile kontraboterean oinarritutako instituzioak eta borrokarako tresnak sortu behar ditugula, eta horren baitan Euskal Herriko herri mugimenduan Euskal Herriko etxebizitza sindikatuko zarean gorpuzten ari diren borrokak badaude eta hauek eskaintzen dituzte Euskal Herri langilearentzat, tresna batzuk arazoari aurre egiteko, eta gutxinaka kontrabotere espazioak sortzeko baldintza jartzen dituztenak, ez? Berez, ere uste dugu etxe bizitaren auzia ezin dela era isolatuan jorratu, ez duelako atera biderik, egiturazko gatazka bat dagoelako horren atzetik, ez? Baina, guk uste dugu behin burgesiari botere politikoak enduta, langileriak erraz konpondu dezakela etxe bizitaren arazoa, ez? Eta, gure ustez, Euskal Herriaren kasuan, askapen nazional eta soziala garatu arte, Euskal Herri langileak ez du izango etxe bizitzarako sarbide duinik, ez eta egiturazko gatazken aspiratze hori. Guztiok turistak izaten garen nostaik ez da, joten gara beste herrialdeetara eta beste gabe. Ez, ikusita, bastango historia, bai, honena, horregatik gaude hemen, ez da. Ikusita zenbat etxe utzik dauden, hortik hasi barko gineateke, honen kontra joan, promotora honen kontra, egiten ari denen kontra, ze etxea badaude. Orduan, bai egin behar dena nire ustez, aparte, horiek izan duzuena, aduz nago, baina egin behar dena da, herritatik hasita, ze, klaro, hor, hainbesteko momentuz da, 43 ziren, 46 hektarea. Esan nahi du, lurraldea oso handia da, holako herri txiki batek entzen badiozu hori guzia golf, zertako duzu, golfa, ez dakit. Bueno, baina orduan, kentzen baduzu lur guzi hori horko jendeari, nekazaritzak zer egingo du. Berez, nekazaritzako herriak dire horiek. Naizik eta igual batzuk, igual demora erdiz ari dire nekazaritzan, eta gero beste lan batekin perpekatzen du. Baina nik uste dut aparte orokorrean, eta hemen hiritan gertatzen da berdin, hemen ere alde zarren posturismoarako iten dira historia asko, eta orduan, etxe bizitzak igotzen dira pila bat egia da, jendea igual ezin dela gelditu alde zarren, sobera igo direlakoz prezioak eta hori. Baina nik uste dut plangintza hasi barko litzatekela, gero, Iruña herrian kokatuta dago jende gehiena Nafarroan, orduan kokatu barko litzateke herritatik muitu, adibidez, nekazaria diren nekazari eta zuk lehen esaten zenuna etxe handia diren horiek posibilizatean, ezik eta Principi de Vienak esan izango litzateke kanpokoa, patxada eta historia hori respetatuz, baina barruan etxe bizitza txikiagok egin edo holako handia zertako duzu, hainbeste. Orduan, txikiagok egin, posibilizatea, igual, familia bat bizi ordez, lau bizitzeko, batzu badira eski handiak. Eta orduan, jendea, eta gero behilatu olako gauzak herrian bertan gelditzeko. Herria honiz daude ustutzen ari dira, eta hori da pena bat. Orduan, denako zentratzen da Iruña inguruan. Orduan, nobelitzateke olako planteamentuak egitea, zen dut orokorrean. Gero, servizio publikoak izatea, zen dut, herritik mugitzeko ez betiko txartu behar. Eta hemen, gehiek irabiltzen dugu hori. Ibiltzea, transporte publikoak izatea, beste hirikin eta komunikatzeko. Gero ari gara, nekazaritza eta hori denak entzen olako historiak,
lehen aipatu dut, kambio klimatiko rollo horrekin ere, orduan, bultzatu bat ditugulako gauza publikoa direnak. Eta orduan, horrekin, jende gehiatuko litzateke herrien gustora gaina, herriak eta hizkuntza berare gutxigo alduko litzateke. Bertan gelitxuken baldin badire hori, euskara ere begigo mantenduko litzateke, eta abar, eta abar. Eta dena dela kontrolatu berdela noski. Baina ez hori bakarrik gero ere ikusi behar da ze soldatak aurratzen duen jendea. Zer normalian, lehen hori, hiri handitan eta hola, langilean non gelditzen zen. Auzo kaskarragotan. Baina hori soldategiekin ezin zuen zenbateko piso bat hartu edo erosi. Gauza bera, orduan, hori bai kontrolatzu behar dela prezio, ze holako prezio batzu badire ikaragarriak, edo ez dakize movida dagoen hiri batean, eta korratzen dute kristona egau bat pasatzeko. Hori ez dago eskubidei kontrolako. Hortako izan behar da kontrola handiagoa. Baina hori administrazio bai egin beharra dauke. Hori legea jarri ongi eta gero gaina kontrolatu. Ez dakit, gauza asko esan dut. Antzinean dugu arauztegiko afera, eta hitzeteanak gara orokorrean, eta batez ere gure komunitateen, ez? Azken finean, kompetentzia Nafar gobernua behitu, eta guk uste dugu, hasi behar dela Nafarroa mailan etxe bizitzari buruzko lege bat, erabat aldatzen, badakigu aizaila dela, interesa handia direlako, eta ez dugula indarrikan momentuan, baina hori jarri behar dugula mai gainean, lege bat sakonki aldatu behar dela, beti ere jendea eta jendearen beharrak aintzinean jarriz, eta horiek ere egokitu legea. Baztango udalak zenbait etxe bizitza eskuratu ditu eta jarri ditu alokairu sozialan bidez jende behar zuen edo zaurgarrien eskuetan. Horrek gutxi da, zerbait eginda, almenak ere ez dire karagarriak, baina bide hortan sakondu behar da, hau da, alokairu publikoan bidez, alokairu justu baten bidez, behar duten jendiari aukera emateko. Aroztegiak, kasuak, perspektibakin ikusita, da, astakeri bat ikaragarria, aipatu da hizkuntzaren aldetik, zer eragina izango lukeen, ingurumenaren aldetik, horniduren aldetik, zabor kudeaketaren aldetik, nekazal eremu murrizketaren aldetik. Azken finean, guk uste dugu Baztango jendearen elkarri bizitza zatitzeko arriskuare eman dezakeela. Holako proiektu batek. Eta gero, ikusten bali badugu, Baztango perspektiba batean, argazki batean, proiektu horren sestaketa gauzatuko balitz, izango zen, erabat trakestuko lukeena Baztango argazkia. Eta hori inondik ere ez daiteke onartu. Turismoa, azken finean, jendeak libre izan behar du joateko nahi duen lekurat, baina hori behar da erregulatu. Horretako erregulazioa beharrezkoa da, arautzi beharrezkoa da, kontrol mekanismoak ere bai, azken finean, elkarbizitza hori posible alizateko, errespetatzeko Baztanen bizi diren jendeen bizitza errespetatzeko, zergatik turismoak ekartzen du, hau nizetan, bertako jendearen bizitzaren urraketa ere bai, hori ez daiteke onartu. Turismoak izan behar du baitere errespetua, ingurumenari, jendeari eta guzieri. Eta hori, gustatuko litzai guke, arautu gabe, jendia kontzientzien bidez egitea, baina zoritxarrez, hori ez datortzen. Orduan, arautu behar da, mekanismoak jarri behar dira, eta elkarbizitza jarri behar da erdigunean. Eta batez ere, aroztegiko kasuekin, exigitzen diogu Nafar gobernuari, eta guzieri ere bai, errespetatzea Baztango jendia, errespetatzea Baztango instituzioak, errespetatzea ingurumena,
eta batez ere errespetatzea bastandaren nahia. Hori nola egin? Bueno, hemen dugu adibide bat. Mobilizazioa. Mobilizazio zibila, mobilizazio duina, baina mobilizazioa ezin bertzeko tresna da. Eta ardurak eskatu kompetentzia dutenei, hastien arrandugun bidetikan, errespetatu gaitezela, bastandorok erabakitzen duguna, hor dago Lekarozek egin zuen galdeketa kasiera batekoa, bastanen batzar nagusiak hala baitute herrietako alkateak barne bildua herri baten aferak herri hortan erabakitzen denak errespetatzea beste herriak ere bai. Azken finean, errespetu kontua da, eta haunitzetan errespetua ezpada tortzen, behar da arautu eta borrokatu, gauzatu arte. Vale, pues printzipio zunekin akituko dugu. Ez dakit norbaitek galdera baten bat baduen. Ez? Pues eskermile eta zerbait gehitu nahi baduzue zuena da hitza eta txalo bero bat izlarien dako. Malen, Asier, Ana eta Julen.